Ikurriña bai! Española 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 Aldarrikapen berbera hainbeste urte direla, baina esan dezakegu gaurkoa ere badela. Euskal Herria paisos katalaz ta Palestina bestela, geure ikurrak behar ditugu herri zapaldu bezala. Ikurriña da euskaldun guztiok munduaren luze zabalean identifikatzen eta batzen gaituen ikurra. Aurten 120 urte betetzen dira Ikurriña, herri gisa identifikatzen gaituen ikurra, historian aurreneko altxatu zela.